Ez dana posible da, beldurra, lotza, sentitzea eta horrezegatik esan dodan bezala formakuntzan indarra jartzea eta kasuak ikuspegi feminista batetik aztertzea eta erabakitzea beharrezkoa da emakumeak seguru sentitzeko, zeren eta ezin dugu ahaztu kasu askotan hartzen direzen erabakiekin gizarteari bidaltzen ari garen mezuarekin eta bereziki emakumeei indarkeria jasatzen duten edo indarkeriari aurre egiten ari diren emakume horiei bidaltzen ari garen mezua. Uste dut behin horrelako eraso bat jasota seguru sentitu behar direla eta ikustarazi arlo desberdinetatik gure babesa eta laguntza jasoko dutela lehenengo momentutik.